Ni Beñat Sarasola naiz, eta hemen nago Dinamoan sormen gunean hurrengo proiektuarekin idazten, eta nire proiektu hau nolabait aurreko liburutik eratorria da neurri batean, nahiz eta ez tematikoki, eta horretan hasi naiz duela 2 aste, eta hementxe pozik. Lehengo egunetan aritu nintzen pixkat planifikatzen, buruan nuena eta pixkat kokatzen eta antolatzen, eta gero berehala hasi nintzen idazten. Zen idazten hasi arte, benetan idazten hasi arte gauza asko ez ditut ondo ikusten. Beharrezkoa zait idazten hastea. Eta holako leku batean erabat isolatua eta bakarrik horretara arituta niretzat ezinbestekoa da. Aurreko novela Coca-Cola bat zurekin duela urtebete edo argitaratu zena, pertsonaia errealak ziren, baina maitasun historioak kontatzen zen. Eta orduan, maitasun historiaren hasiera, nolabait enamoramendu hori, eta geroko zati batzuk kontatzen ziren. Eta orduan hortik tiraka pentsatu nuen, oraingo novela labur honetan idaztea baita maitasunen historio baten inguruan, baina maitasun historio bat hasi aurreko garaiaren inguruan. Hau da, bi pertsonaz elkar ezagutzen dutenean, eta oraindik hasieran ez dakitenean oso ondo nondik joango den beren harremana. Beraz, nolabait aurreko nobelatik dator, baina ez pertsonaiak, ez espazioak, ez garaia eta ez daka zerikusirik. Egia da, honetarako pentsatu dut ez egotea espazio jakinik, zehaztuta, eta pertsonaien inguruan ere, nahiko ezaugarri azaleko inguruan eta nahiko gutxi jakingo dugula. Nik asko lan egiten dut tonoekin, espazioekin, pertsonaiekin, eta ezinbestekoa zait buruan kokatzea hori, ez? Eta hortarako behar dut denbora, eta horrelako introspekzio ariketa bat egin behar dut, eta hortarako behar dut espazio lasai bat, isolatu bat, eta hortara bakarrik jarriko naizena. Ogibidez ez naiz idazlea, euskaraz oso gutxi dira, ez? Idazleak direnak ogibidez, ni irakaslea naiz. Eta beraz, aprobetxatu behar izaten ditut gai batzuetan, zeinetan klaseak eta ez ditudan. Eta horrelako espazioan ez ditut izan izugarrizko aukerak isolatzeko erabat. Hilabetez egon nintzen estatu batuetan idazle residentzia batean, baina gainontzean ezin izan dut horrelakorik egin, ez? Eta honek aukera ematen dit ez egunero, baina bai asteko egun batzuetan hori egiteko. Beka honen parte bat da, hain justu, holako tailer bat edo egitea, eta horren pentsatu nuen idazketa tailer bat, edo ipuin idazketa tailer bat sortzea. Eta, asmoa da, saio bakarrean goizta arratsalde lan egitea, eta gero bai egongo da aukera, partaide bakoitzak denbora jakin baten zehar, ni hemen nagoen bitartean, hemengo egonaldia egiten ari naizen bitartean, beraien proiektuak edo tutorizatzeko moduko aukera egongo da, ez? Hau da, nik aholkuak emateko aukerak izango dute, nire ikuspen puntualen inguruan, beraien proiektu personalei buruz.